Eskerrik asko, egunon, eskerrik asko emakunderi eta izaskun landa eta eri emakunderen izenean, eta bai, sari honetan ere, epai mailan egon direnei, mila esker eman nahi diogu. Egia esateko emakundek, hasiera-hasieratik eman digu babesa, master honi, sostengu ekonomikoa eta laguntza eskatu diogun guztietan, beraz, ibilbide laguntza, ibilbide horretan, beste urrats honek poza handia ematen digu. Guretzat, ohore handia da, gure masterraren balioa eta Euskal Herriko Unibertsitatetik egun deun lanaren balioa azpimarratzeko balio baitu. Ibilbide luzea daramagu. Ja, dia, 20 urte martxan jarri genuenetik edo lanean hasi ginenean ikusi genulako politika, berdintasun politikak behar zutelako pertsona espezializatuak eta adituak berdintasunaren arloan, eta behar hori erantzuteko ba, Euskal Herriko Unibertsitateko hainbat irakasle talde bat osatu eta martxan jarri gendun master hau. Beraz, hasieratik ikusi gendun, eta hala da oraindik ere talde proiektua dela. Jende asko gabiltza honetan, gubera zuzendariak, baina asko irakasle ugari ikasleak ere baditugu, jakina ugariak izan direnak, baina irakaslegoari ere eskerrak eman nahi diegu. Aurten 67 irakasle dauzkagu masterran parte hartzen dutenak, eta horregatik nik uste ekipo edo talde izaera hori azpimarratzekoa dela edo guk behintzat hala egin nahi dugu. Eta bigarren ezaugarri nagusia edo guretzat oso oso garrantzitsua dena nuklearra gure master honetarako da proiektu feminista dela. Alegia gizartearen eraldaketa bilatu nahi duena berdintasunaren izenean, hortaz gure ikuspuntua feminista da. Eta hortikan abiatzen dugu formakuntza, ematen dugu formakuntza. Ikasle kopurua guztira 500 inguru izan ditugu urte hauetan zehar, aurten 47 dauzkagu. Masterrak gai ugari ematen ditu disiplinartekoa baita, hortaz graduondo gisa hartzen ditu titulazio ezberdinetatik datozen ikasleak eta ematen diren gaiak oso oso anitzak dira. Teoria feminista, ekonomia, demografia, osasuna, kirola, planteatzen dugu zuzenbidea, nola ez, antropologia, hirigintza, historia. Eta hain zuzen ere prestatu nahi ditugu pertsonak hiru atal nagusietan ondoren berdintasun politikak gauzatu ahal izateko, administrazio publikoan, enpresetan eta hezkuntzaren arloan, horiek dira gure lan eremu nagusiak. Baina horretaz gain, nik uste edo iruditzen zaigu masterraren eragina haratagoa dijoala, gure geletatik kanpo ere badijoala, gizartean ekintza ugari eta mugimendu ugari sustatu ditugulako komunitate handia osatzen dugu, bai irakaslego, ikasleak izan direnen artean, gurekin lankidetzan ari direnak praktikak eta egiten ikasleak hartzen dituztelako. Hortaz, oso komunitate zabala osatzen dugu. Gure artean informazioa partekatu egiten dugu, masterraren baliabideak erabilita. Eskari ugari jasotzen ditugu ere adituak behar ditenean edo lanpostuak eskaintzeko momentuan. Eta saltoa egina dugu ere sare sozialetara ere, aurten blog batekin hasi gara, eta sareetan daukagu presentzia irakasle eta ikasleen artean. Eta azken finean iruditzen zaigu masterrak daukan balio haundi bat dela, esan bezala proiektu feminista izanik, azken finean da feminismoaren ikuspuntutik planteatutako erraminta edo tresna dela. Hau da, azken finean gure helburua, gure azken helburua edo lehen helburua, segun eta nondik begiratzen dugu, berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzea datza. Eta horri zuzentzeko behar ditugunak unibertsitatearen arloan, behintzat formakuntzaren arloan horretara bideratzen dugu. Gizarte berdintasunean oinarritutakoa eraikitzeko proiektu feminista horretan. Eskerrik asko.